Kalean Kostape bigarrenean, Trintxerpeko Ilunbe hirugarrenean, San Pedro eta laugarrenean Orio. Estatxa hartu dituzte lau patroiek. Ureko epailea ere bertan da, une batetik bestera ekingo diote. Bigarren tanda honi kontutan hartu beharreko denbora Donibanekorena da, 20 minutu eta 58 segundo. Koldo Aldalurrek berehala emango dizkigu denbora ofizialak. Oraintxe ari da patroiekin izketan. Eta oraintxe irteera hasi da. Bigarren tanda, gogora itzagun kaleak nola galditu diren. Kostapeko erreka lehen kalean, Trintxerpeko Ilunbe bigarrenean, San Pedroko Libia hirugarren kalean eta Orioko Kanpa laugarrenean. Donostiako bandera dago jokoan, jaun Andreok. Ia 10 segundoko aldea du Oriok San Pedrorekiko. Atzerago dira 21 segundora, bai Trintxerpe eta baita Kostape ere. Lehorrean epaileen lekuan da Koldo Aldalur. Koldo, aurreneko tandako denbora ofiziala mesedez. Hau etxek, Donibaneko 20 minutu eta 58 segundu. Eta Donostia Arraunek 21-48. Eurenekoak ere baditugu, baina garrantzitsuak badira bakarrik emango genituzke epaileek alas eskatu. Hasi da, honen bestez, bigarren tanda hau eta bizi-bizi bigarren kalean Trintxerpe aurreneko jardunaldian bezalatxu. Txampa gogorra egin eta ustegabeko emanaian Trintxerpekoak ez atzean gelditu Kostape, badirudi zertxo beratzerago gelditu direla. Hirugarren da laugarren kalean ari diren biontziak San Pedro eta Orio agian zertxo beratzerago. San Pedro laugarren tokian datorrela bairiru diune honetan. Ala mate du bentsat hemen, no? Ematen du Trintxerpe aurrea, behago Kostape dara, no? Orio eta San Pedro batezu, baina atxexo ematen du. Momentutan ematen du, ja trinero bateko diferentziekin. Baina hasi bakarrik egin dagoan, handikan minutu askoko lana do. Baina ikuste duena guk hori nabitza, no? Momentutan Kostape eta Trintxerpe diela aurria. Jose Luis Arkizia, bete-beteko estropada dau, bi ontzi alde batetik, bestetik, oraingoz izan dezagun, bandera dagoela jokoan Orio eta San Pedroren artean, baina hirugarren lekua dago jokoan Trintxerpe eta Kostaperen artean, euneko bakar baten aldea, bete-betea estropada ikusten ari garen hause. Bai, zuga ipatutakoa, estropada binaka doaz, eta ikusi besterik ez nola dauden, lehenengo kale aldean daude bi taldeak, eta hirugarren eta laugarreneak pixka taldeatuak, epaileak hor daude, bi ontzian tartean. Eta nik uste dute, taktika izan dela pixko bat apurtzea ateratzea, bakotxak bere asmoak eta eramango ditu, baina, Trintxerpen joera izan da, hil edo bizi apurtzea estropada aurrenetik ez orduan. Aurkakoai, zerbait hanka aurka rapatzen zaion, o zerbait hola pixka bat, tartean sartzeko asmotan, ez? Ari da Orio aurreratzen, Kostape atzean gelditu dela dirudi, San Pedrok ere gora jo nahi du, lehen tokian Trintxerpe, beti bezain adi eta erne. Jose Luis Porta krono hartuta, gure parean referentzia ere hartu du. Eta esan, zer gertatu den puntu horretan, Donibanekoren denborarekin alderatu. Bentak handia esan, nire denboetan nire deskuatu espaniman naiz, ja behatzi segundu atutu. Nire deskuatu esango da. Noren alde? Zantzago, aurreko tandako Donibanen alde, no? Baina da gehiagik irutzen zait. Oan ikusi da, Trintxerpe itiari askaratea dela. Eta beste gauza narmen ikuste da, hori jokoan aldeiten aiza jola San Pedro hori, no? Baina irutzen zait, estropa ikiarri polita ikusiko dula. Ikiarri polita eta gubamento bitikan, kutsako ikiarri. Beno, Jose Luis Arkizia, bazain horre denboraldian zehar, Trintxerperen inguruan, zalantzaren bat edo, itxas zabalean ez omen ziren hain ondo moldatzen, eurek ere behin baino gehiagotan onartu dute hori, baina oraingoz eta berriro diogu estropada hasi besterik ez da egin, 3 minutu eta erdi laister batean, Trintxerpe sekulako lan ari da egiten, eta beti bezala ustegabeko emanaian lehen txampatik. Bai, nik uste dute Trintxerpena gainea ustegabekoa izan dela aurrenetik, ia ontzi txikiletan, hasi zen bateletan neko indartzu, traineriletan horrela jarraitu zuen, eta nik uste dute ikuslegoa pixka bat zegoela zalantzan ia gai izango ziren, trainera denboraldire iritsi eta mantentzeko nivela hortan, erakutsi dute baiet, eta gehiago ez dute ez derramur ematen, denan bila doaz, eta orain arte teorikoki hirugarren dabiltzazte denboraldi osoan, eta ez daude konforme leku horretan, gehiagoa joteko asmoa daukate, eta dagoeneko hori erakutsi nahiean, aurrea sartuta, aurrenetik izugarrizko txampa bota dute, eta nik uste dut hori jok ere ikusten dugu hor aurretik nola doan, eta lehenengo igandeko ia 10 segundon errentakin ez da konforme, ez? Eta egingo aldugu, hemen lehorrean zer dioen Josetxo Imaz, hain zuzen ere Ilunbeko ordezkariak, Josetxo, hemen
esaten genuen ikaragarrizko txampa hasiera jo dutela, hori prestatuta zegoen. Bueno, beti desentratatze geha, baina bukatzen bia, claro. Dena den badago, konfiantzarik gaur estropada handia egingo duzuela. Bai, nik uste bai, gu morala goran dago eta ez dakau esaz galtzia. Dena ere bastia da. Hombre, irugarrena mantentzia oso polite esango zake, baina, bueno, ikusiko dago. Kanpoan egin dezake, Ilunbek gaur hemen barruan egin duen lana? Ez daki, leko handian oso dibili ginean, kanpoan, bai. Osea, que bueno, nik ez daki, esperantza baitu, claro. Eta kaz bilturra, igual, pizkatik nekatu hola iten badia, baina, bueno, momentu ondo dituaz eta, hitzen egin beharko du. Etxatu beharko du, Ilunbekoak nekatzen badira, gainontzeko guztiak ere nekatuko direla. Bueno, oin, baki, claro, baina nahi ez esan, indegu estropada batzuk, ondo hasita, gero, kaskar bukatu. Gaur bukatzen duen, hasi gehan bezala. Alas izan da dira, eskerrik asko. Vale, zubi. Orio badoa, Jon Andreok Orio badoa, eta nik uste dut aurreneko jardunaldiko estropadaren oso antzekoa dela. Behin Akuarionetek aurrera, San Pedro motorra martxan jarri eta aurrera egin zuen nabarmen, eta gaur ere antzekoa egiten ari da Jose Luis Korta. Bai, errarua da, San Pedro horren atzea gaitzea. Baina nire kezka banitu nik atzo. Nik hitzetzait atzo intzun reazioak izan Pedro, ezote duen momentiko nena, no? San Pedro atzo konfientza hoki bali mazun beburukin, atzo hitzetzait nire irupena da. Baina ez da normala San Pedro atzea gritu duan bezala, no? Normala da hori jaurra kutia hori bai, baina San Pedro dijuan bezala, irutzen zait metak handiak enduko jola San Pedro hori gaur. Eta harri garrila da, Tritxerpe dijuan bezala, no? Hor beste bi handio llegatzen lagata Tritxerpek, irutzen zait gaur, hasita buka estropa hona ingo dula. Eta narmena da, hori jo jundala. Hor da San Pedro, hor da Tritxerpe ere, aurrera joan nahi du, gora egin nahi du San Pedro, baina hori okiez egin dio oraingoz. 6 minutu eta 25 segundo. Bigarren tanda hau hasi denetik. Lehen tokian Orio alde nabarmen xamarra duela dirudik kanpak oraingoz. Egibistan San Pedro duzue Juan Carlos González aginduetara. Ziabogan izan diren denborak, hartuagoak izan dira, Donibanekoren denbora 10 minutu eta 53 segundo. Eta horixe izango da guretzat aurreneko erreferentzia jatorra gure aurretik pasa direnean, Jose Luis Kortak esan bezala, 9 segundoko aldea baizegoen Donibaneko eta Tritxerperen artean, gauzak honela jarraitu ezkero, aldaketa ondixamarrak izan daitezke, ez agian aurreneko tokian,